Pentsatzen jarrita jaski, bada garaia, ze urtetan, zenbatetan eta zenbatetan jaso dugun guk, paga. Bai. Amonak eman dago, paga jasoterako. Bada garaia, diru hori pixka bat bueltan jaso eta zartze osasuntxu aktibo baten alde, egite maratoiarekin bat egin ezagun. Ikerketara bideratuko dugu, gizarte hobe baten alde eta gure nagusienen alde osasuntxu sartzeko danok. Bizi bedi bizi poza, amonari omenaldia egiteko gainera paga eta bere jertxera ekarri dut jantzita. Beraz, gora, veteranoak eta datozela gure lehiakideak. Zerea da, Maritzetan Lier, Amaia eta Maili, eneko tamale. Zata preziorik horrek ez. Noski ba. Izan ere, zenbatetan, Eskupekoa, Lier, horrela. Edo? Haiek ja etorten dieta mototzu zuzenien. Bai? Bai, ja, ez da eskutatzen. Ez izu esaten, nire esan zidan, etorri atzeko kalera. Ez, ja, etorten dieta hartu. Eta zuk esatuzu, hartu. Igual bizuma, ja, amona. Aititek bai. Zer den, Aititek bai. 2.0 paga. Bai. Eta kontzeptuan, paga. Ez, bidaltzen dau eta ez da bezaten ezer, eta bidaltzen dau eta deitzotzu gero eta bidaliotzut diru ez da gizer. Jo, zer den, Begira, orain, esan bezala, bizuma bueltan, Vale, ados. Ari gara, diot. 11. saioa, zeko tabe. 4.250 euro pilatuta. Paga gozoa, Bai. Bizitako handixena. Gero pena izango da Lier, diot, aritzara ohitura batzuk hartzen hemen, Lierrek dio, begira, 11 egun pasa eta 4.000 euro irabazi ditut. Gero lan mundua eta ez da... Bueno, gurea pizka bai, ez broma, nola ba, baina diot, oinak lurrean ditugu, ez da? Noski hori beti. Kara zoratu. Ez, ondino ez. Kara, zi hemen ETV-ko lankidei eta ez, eura ekarri dena. Aritze zer dio? Gure oso pozik, paga extra beharra jasotzeko pez. Erizainek jasoko duzu, ez da? Gainontzean, paga extra. Bai. Kontratua dakarren hori, eta... Ari gara igual gehiagi hitz egiten diru azorain edo, baina, bueno, mundua mugitzen du, nola bai? Hori ere egia da, noski. Pozik beraz, kontentu? Oso. Segi hortan. Animo bekote sorte hon. Eskerrik asko. Amaia eta Maili, honek bai, nahi dute dirua purtsu Gure paga non dago. Eta finalen batekin, Aiton amona iazki, gure paga, ez da? Alere, bigarren saioa, normala da, bai? Bueno, lehenenguen ez iristie, bai, elburu hori ez da? Amaia, gaur finaltzu edo. Hori da, Aiton amonei bizita bakarra eginda, pagarik ez dago. Claro, bigarren nien. Bizita 3, hostik aurrera. Maia aurreko programia oso ondo? Bai. Zeuek eroso? Bai. Gustora, bai. Ederto. Bueno, esango dugu, pizukide daudela, Elorrioko gure lagunak, Gasteizen, eta ondo pasatzen, Amaia, bizitzaz disfrutatzen. Ondo. Bueno, futbolien zabiltzela eta esan dugu, baina kanpunan zeinen... Bai. Aurreko urtie? Ez, 2019an. 2019an? Non? Bai, Nueva Zelanda berrian. Zelanda berrian, ondo kanpoan, Bai, Lauille, eta gero, bueno, nahi gehin duzen izazpi, baina bueltau berri zen geniten azterketak, eta gero ingen duen 3 asiatik, bidaiatzen. Gurazuekaz? Guau, ondo. Bueltatzeko asmoz. Jo, Seguro baiet. Zenza super esperientzia politza. Oso leku lasaia omen da, ez da? Bai, hemen antzerako, egia esan da. Berdea eta hori. Bai, munduen beste punten, baina antzerako, bai, ondo. Asia ja pizka desberdinagoa. Exotikoagoa. Ba, bidaiatzeko dirutxue lortu behar, eta bestak bestek baimena lortzeko be bai, Maili? Bai, Diru lortuta gide baimena. Zer? Diru lortuta gide baimena, tara. Hori da plana, edo? Horretan gabiz. Ze puntutan? Ondino... Punto muerto. Azten. Baina teorikoa edo? Azten. Vale. Ni apunta una ya. Bueno, azten zer da hori, izena eman dugu. Izena bai. Vale, izana gutxi momentuz. Bueno, bizitza aldatzen du, Bai. Bizitza aldatzen du, eta holan askatasune, eta gero danon artien ia kotxeren bat lortuten egiten duzuen. Bueno, konpartitu, dana? Bai, ojala. Gaur begin beharko duzue, taldien lan, aurrera egiteko. Hau pasuek, ongitarri. Eta gurean estrenako, zeneko tamalen gabon. Gabon. Hermuz bikote? Ondo. Nondi gatoz? Egiatik. Egiatik, berne. Egiako, auzoko esan garruen, herriko, nolabait, bueno, egiako lagunak behintzat. Bai. Petitik edo? Bai, txikitatik. Txikitatik. Bai. Eta papatean esan dugu, igual, begira, joan behar genuke miluzera. Bai. Edo aspaldiko plana da, urtea daramatzagu pentsatu eta pentsatu, ze hori ere klasikoa izan hori da. Kontatu? Bai. Osa, berez oin dela urte bete esan genuen apuntatuko ginala, bino bola inzitzaigun. Bola, Idatzi genuen eta guzti. Bai. Bai. Bideodeiraino iritsi ginen. Benetan? Bueno, ez denun egin, baina esan ziguten. Hoi da.
Itzartu zenuten bideo deia, Bai, holako zerbait. eta bertan Bueno, geratu ez zen. ginen iritsi Vale, vale. itzartzera, baino bai, Bueno, hortxe. ados. Eta, Hemen prozesu oso zorrotza pasa Bai. oso, ez da Gero erresa. ginkana bat hau. Bai, Bideo deia eta bai. gero ginkana bat hau. Proba, bai. analiziak, denetik. Hori Gero gire hauain zutik lo eta sokatiran horrela eta... zer. Bai, hori da. Bai, ondo. Taku karrera, bueno. Halako baten hemen gara behintzat. Eta pozik, ez da? Oso. Kurrikulumari dagokionez eta ikasten lanean denetik pixka bat, eneko? Bai, ikasten eta lanean. Zuk ikasi zenuen, Kazetaritza ikasi nuen. eta falta zaizu hor? TFG-a falta zait. Grado amairako lana falta duzu. Hori da. Eta ari zara edo... Bueno, matrikulatu naiz. Vale. Matrikulatu naiz. Ike aholkua egin, Ja, bai. Ze Bai, bola bai. egitearen aipatu duzue. Bai. Klasekide hori bati, Bai, horraino iritsita bost urte pasata, bueno. Bakit. Baina egingo duzu, baina bitartean gainera beste asmo batzuk ere bai. Bai, guaino bai hasi naiz ikasten goi maila bat. Zertan? Baso zain. Basozain izateko? Wow. Raisoron. Kazetari hasi eta basozain bukatu. Bai. zu. Ederra. Ondo dago. Bai, Eta bai. bitartean lanean, Taberna den. ze tabernatan? Kaktus. Kaktus taberna. Kaktus taberna. Hau dago egian? Egian dago, bai. Ondo. Eta zer da, horrela egunean zehar, kafetxoak edo gauean? Bai, bueno, lasai egoteko taberna. Bai. Terrazan egon. Barrandara ez. Parrandara ez. Hobeto ez Barranda eta gero gozaltzera. Hobeto ez zaitu lania teatzen iz lehenago. Begira, ondo! Norbait egin barko du parranda, ez da? Guazen kaktusera egun. Begira, bai. Eta gero gau pasa egian, ez da plantxarra. Malen, zu berriz? Ni ikasten laugarren mailan, LH Vale. graduate. Ikasten irakasle izateko. Hoi da, bai. Vale. Eta musika zalea omen? Bueno, a ber, entzutea, baina... Ja, egin ez alegia. Ez. Horrela Baina naiz bat ere ona, osea... Belarria eta diozu... Eskasa. Bueno, ikusiko dugu. Miluzen hortan ere ikasten da. Ja, bai. Talde kutxunik, bat aibatzekotan, Ez dakit, eskabidean, Euskabidean, zaterako. erdoil, Baita ere, ja, bi. Bat eskatuta bi aipatu ditu, zara garri. Zagoa irabazi da zeazmo? bidaiatzea. Vale, nora? Ez dakit. Vale. Denborak Berdin, hemen kanpora eskatzuna, bai, o matuna. Oso ondo, ba, animo, bikote. Eskerrik asko. Eskerrik Hemen asko. gozatu, zorte hon. Ia banatzen dugun, gogo bat daukagu. Bai. Miluzeko zakuan, 57.000! Zazpiren da 50. Bana dezagun, mesez! Bana dezagun. Bana. Bai, eta? Parranda giroa? Ja? Igual izango da publikoa ere. Vale. Arrasaten ikasten baitu jende honek, arrasatearrak eta ingurutako lagunak, batxilergoko ikasleak, Apa, zalo zuek? bero bat zuei! Zalo! Baina, zai, horrela. Basiko gara, eneko tamalen. Lanien azteko unea eta zeuen buruarentzat ze proba. Ikusi makusi fotokumeak edo tribaren berbak. Gutzako potokumeak. Ondo. Belarri finarekin. Aritz eta lierrentzat, Ikusi makusi tribuaren berbak. Tribuaren beroak. Ondo. Tribuaren berbak. Ikusi makusi, Amaia eta Mairi. Ondo. Bai. ba, Aritz eta lier, tribaren berbak, datorrela. Elurra. Taula honetara, Aritz hasiko da erantzuten, eta elurrari buruzko hitzak bildu ditugu. Denpora, maluta, Elurluma, elur zuloa, elausoa, maluta, Elurluma, elur zuloa, lurmena, maluta, elurmena, maluta, elurluma, elur zuloa, elurtza, maluta, elurluma, elur zuloa, kalotxa, maluta, elurluma, elur zuloa, elur guztia, maluta, elurluma, elur zuloa, elurtegia, ia urturik erortzen den elurra, elur guztia, elurra urtu, gesaldu, elurra urtu den lurzatia, lurmena, elur erauntxia kantitate handia, elurtza, oinetakoetan itxatxiriko Ondo, elurra. nahikoa. Ikusi besterik ez zegoen, aldamenean lier ere sufritzen. Baita segi, bai. Elurretan galdu gabe. 60 puntu, Durangora. Ondo, Ondo. Amaia eta Amai, begiak eta... Ondo zorroztu ditugu? Bueno, Beharko. komeni. Hemen txetaulako elementuak. Munduan barrena ibiliko gara, Koliseoa, Pisako dorrea, Askatasunaren estatua, Empire State, Eiffel dorrea, Taj Mahal, Gizako piramideak eta Harresi handia. Denbora, Askatasunaren estatua, 3, Harresi handia, 1, Gizako piramideak,
Bi. Empire State. Lau. Koliseoa. Bat. Eiffel dorrea. Bost. Pisako dorrea. Bi. Taj Mahal. Zazpi. Askatasunaren estatua. Hiru. Harresi handia. Bost. Gizako piramideak. Sei. Empire State. Hiru. Ez. Koliseoa. Bat. Eiffel dorrea. Lau. Pisako dorrea. Bi. Taj Mahal. Sei. Askatasunaren estatua. Zazpi. Harresi handia. Bat. Galdu, ja, non gaude? Puntuari geratu gara. Ezin jakin, non egon? Galdu ingara, bai. Eneko bazera Egiptoko dokumentalan zalie? Bueno, ez dakit. Harrapatu zaitu. Hori jarri. Baito ez, hamen jartzen du. Ez que historia kanala jartze alimezu hori bakarrik jartze dute. Ja. Horien extraterrestreak. Dinot, ni manaielako, desando beste friki ban euro. Duen hamen ez, Egipto ez, ikusten. Estrela lotuta Piramideak egongo. eta- Piramideak eta estrela lotuta. Claro, askotan bai, askotan. Hori esate dute. Eneko tamalen bestelako kontuak. Nindandon, ia usaimena. Badator, txirritatxo, gabonei kantatzen, zuen oinak, hitzak eta bertsoa. Egu berriak jai Bereziak. izaten dira, Urtero. gutxi gastatuta, Argaltzerik. ez beza inork, Espero. ni txapela beltzta, Piparekin. ibiltzen naizenez, Gero. herriko aurrek agurtzen, Naute. laster arte, Olentzero. Bera zen! Olaztero anitita egun! Ba... Zakua ondo beteta karri du, Olentzero, un puntu bikote egia da. Oso ondo! Misteriorik ez, honek, aita sementzat. Ariz Drier. Aldatu nahi duzu zerbait edo... Dinamika ja hartu dugu. Dinamika ondo dago, ez da, Bai. Ba, hartu lekua dinamiko, mesedez, orain. Amai beste aldean. Puntua behar ditugu, Elorrixon. Bai? Bultza beraz, demora. Idatzi. Karta bat idatzi. Kuadernuan. Bueno, idatzi bai. Kuadernoa. Irakurri, azaldu. Egutegia. Egunkaria. Idatzi, egunerokoa. Bai, hori bai. Zuaitza. Palmera, eguzkiza, eguzkia. Ilargia. Palmera. Bai, bueno. Ilargia. Ilargian ibili, astronauta. Bai, astronauta. ondo. Zuzko ze... Sua matau. Sua. Bat da. Zoro bat. Zoro Bai. bat. Zelan deitzen da. Akelarte. Hori. Zelan deitzen da dana. Bai, zer. Adicto. Ninfo. Zer? Ez. Bueno. Azaldu jozu, zer den? Vale, da. Sua. Zer da? Zoro bat dagoena sua. Zergatik? Adiktua. Zer? Kleptomano. Hori da lapurtzea. Zer hori? Hori, piromano. zelan da? Piro. Zelan da? Ninfomanoa, leptomanoa, zelan da? Ea, ninfomano zenbaiten noek zu hartu izan dela. Piromano. Noski. Bueno, ikusteko polide izan da tartean, txispa bat ere bai zen artean, ikusgarria oso, Bi asmatuta berrogina, oso ondo dago pasuen. Urrengua. Txispakin igasua piztu da. Ba, pentsa, erre da. Ninfo, badaki guztetan, klepto lapurretan, piro, eneko basozaina da, beraz, erne. Amai hartu lekoa, mesedez. Eneko malen bestaldean. Ondo. Ja, beste ikusten dugun. Demora. Bai? Pinoa. Una? Akrobata. Urazpian pino egin. Bai. Buceatu. Uretan pino egin. Vale. Oso ondo, maia, jode. Jan. Platera. Platera. Ilea. Ile bat zeon platera. Janarian ilea. Janarian. Kanguroa. Untxiak.
kanguroak. Txikia? Kanguro Kanguro txikia? kumea sabelen sartuta, poltsan sartuta. Ai, hori da, oso ondo. Oso ondo. Guau. Amaia, ondo, Amaia, Golak horrela ospatze dituzu? Mes. Bai, hormabarik ez da erreza, Ondo, Bueno. abilietako bat. Eiteo gimnastika klasian, Ah, vale. Eta praktika, ja. Karreran eta? Claro. Haze ondo. Guau. Aldiz piromania eta bizta ematen. Bai. Ondo, ederto, egiten ederto, asmatzen ederto, Bai. 60 puntu. Oso... fisikoak ikusten ari gara, Aitu Zuek bat prest? utaria, ez, Hori ez, aukeran. Eneko malen, hartu lekua? Bai. Eta semeak. Bestaldean. Eta... Bai? Denbora? Irakurtzen, ordaintzen. Ikusi ondo. Ondo ari da, Zenbat, eskaintza bat. Ordaintzen Prezioa daude jarrita, ez. Zer da hori? kajero bat. Zer da hori? Ez. Mando bat. Mandoakin. Zer da? Online ordaintzen. Ez? Telefonakin. Bigarrena. Dantza egiten, Dantzaiten diskoteka konga, batxata... Ez? Malen egin? Eskitzakin nola biten den hori. Dantza klase bat. Bai? konga, Ez? Salsa. salsa, batxata, Hirugarrena. abeslarie, eta kasetaria eta kamara... Bai, oso ondo. Vale. Lehenbizikoa? Ordaintzen, online ordaintzen. Ez. Telebistan eta eroste zute salmenta, telebistakue. Zer da? Kasu zara aurkezlea, orde saldu nahi da dena. Vale. Salsaria. Teleden da beharren, no? Teleden da. Baina, bai, ondo, eta... Teleta. Azuleko ez. Zamba. Bai. Zamba, zamba. Zambodromoa, egon zera? Ni ez, baina, bueno... Bai, Eraman dezakegu donora, gure zambodromoa. Horrela. Malen geugaz, Zambodromora, bada espada, Bikain. Beste bi, berroine puntu! Pentsat, Brasilen eta oso ondo moldatuko zinatekelez. Ikusi dut baten bate horrela egiten da, ez da erreza, baina... Eroglio ere nuk esan horrela bereziki zanbazalean. Ez. Klakea, Ez. kaso? Pelikulek seguru, Klasikoa, Fred garai Astaire hori... pelikulek bai, ikusten ezta? ditu gauetan seguru. Baina bera etxean, geldirik. Ginger Rogers ez jantzitxe, bai, berak eginez. Irudia, Aritzetalier, Venga. erakutsi zemat maite duzuen gure eroglio. Eroglifikoak esmatzen, lehenengoa denpora. Asteburua pasa dut. Irina, Bai, firin faran. bale, Joder, sí. bale. Irina ikusten dugu akenduta irin, arana ikusten dugu akenduta aran, eta irakurrita firin faran bikain. Estepan Aldamizekin. Bai? Pero saio zen, ez da? Bai. Fili faran. Estepan ari mozutxu bete. eski. Ez da egongo igual eta ikusten. Zergatik? Sudoku bat egiten egongo. Ba, lasaiago. Pentsakor. Estepan, A ber, mundu tarteka ikusi motet. zelan konpondu edo. Aritzelier, bigarrena denpora. Ez dut oraindik ulertu zuen. Jose Mari, Ez. Abizena. Hola Sagasti. Bale, Jolasa. bai. Ez dut hain dikuratu. Silabaka, olasa, gazti. Azken bizek ez ditugu behar, orduen, jolasa. Erto, jolasa. Bera, hariko da igual ikusten, Urduri. Eka bendio. Ez haute asmatuko, mega, ondo. 1 puntu, bigote. Dios. Beste eroglifiko pare bat. Bi asmatuta pinoa. Amai, zer, bi asmatuta zer. Pinoa. Baiga, Vale, ondo. Bai, errezena. Ai, berak esan. Lehenengo eroglifikoa denpora. Hemendik entzuten da. Islandiaka. Tilua. Bale? Islantilua. Herrialdeko nazioa. Ah! Bale, bai. Islandia da, baina nazioarteko kodea behar dugut hori laburdura izaten da, kasu honetan, katilua. Kakenduta tilua, istilua. Oso ondo. Bale, ia bigarrena, denpora. Oso goztuak zeuden. Nor da? Babarrunak bi... Ez? Oso gozak zeuden bi... Oso ezaguna da, moda munduarekin lotuta. Ez dakigu nor dan?
argazkia jakindan ordan Coco Chanel. Coco Chanel, eta azkena kenduta, Nel kenduta, kokotxa, ba kokotxak. Hau. Pino egitetik libratu gara, zikietan. Nitxienez. Bueno, berroita barbuntu. Elorri xola. Eneko tamalen, zer? Bai, Larri? Ba, Ia zauenak, bai. Pasa, ikusiko. ia zauenak, sortea dauen. Lehenengoa denpora. Gipuzkoan dago. Nor da? Liza Artza. Bai! Oso ondo! Lisa Simpson hartza da. Eta Lisa, zeta hori aldatuta esegaitxik, Lizartza. Oso ondo, ederto. Parean tokatu dira hartza eta baso zaina. Horregatinekin. Bai, Irabigarna denpora. Irratien entzun dut. Onjo bi, onjo... Esan zu? Onjo bi... Irakurri. Onjo bi... Irakurri goiti bera? Bi onjo bi. Ez, irakurri. Zer, irratien entzun dut. Onjo joa derantzunaren zati. Irakurri? Bon Jovi. Bai! Ionjo daude bat eta bi, onjo bi. Bon Jovi. It's my life. Ondo. It's now. Ondo, egun puntu. Ondo, bukautakoa. Eta arropa ere alde baita guat. Zeuen laguntza behar dugu maratoi arrakasta izateko. Eskerrik asko horregoti erren beti urtero. Paga, guk orain aitona monei, txalo bero bat. Bizi bedi bertze poza! Haupa maratoia! Bizi bedi komo baina ere. Aritz bier. Metxe, eskua. Etxeko armairurik kaotikoena. Ze urtetan inauguratu zen Bilboko metroa? 75ean, 2005ean, 2005ean. 85ean. Oso ondo. Urtetan dira, bai? Bokala? A. Entzun. Duzu ez gero. Ikusina zaitutero. Pa. Bueno, nola du izena, Izaroren gabonetako diskoak. Izaro gabonetan. Ondo? Bokala? E. Aurrera. Ze pelikulatan agertzen da argazkiko emakumea? Psikosis. Guau. Dutxa txarra, Guau. Bokala? I. Beldurtzen nahi nion dino negaz, Gaur egungo manparekin ez hainbeste igual. Bai, gaur egungo burmuinarekin Bai, imaginatu, da badaki ze gertatuko dan. Zer? Bokala? Esan dugu. Ondino ez. Ba, aurrera. Ondino ez. Entzun. Ondo? Nor da? Entzun berri duguna. Sabrina Carpenter, Miley Cyrus, Olivia Rodrigo edo Taylor Swift. Miley Cyrus? Miley Cyrus? Zazuten. Sabrina Carpenter. Taylor Swift. Taylor Swift. Bokala? Bota. O. Ze aukera? Komo baina lortzeko? Etxeko armairurik kaotikoena. Saiatu nahi duzu edo, ez? Nik ez da... Ba... Azken errondara, Aritz eta Lier. Zer dira, Letizia eta Loyola Canales surflariak haien artean? Aizpak. Canales aizpak, bai? Bokala? U. Hortxe aukera, etxeko armairurik kaotikoena, zeinote da? Taper eta tasa bikote bilaketan arratsalde osoa pasadut. Taper eta... Taperekin. Komodinik ez, beste bi, ditugu banatzeko, ia gertatzen dan, bigarren errondan, amai. Abantaila zeuena ustez, ez dakit terapia onena den. Nork margotu zituen Maja Biluzia eta Maja Jantzia obrak? Murillo, Picasso, Goya, Velázquez. Goya.
Bokala? A. Eta entzun? Dantzatzen duen herri ez da inezilko. Tempo, mantendu tinko. Dantzazki ez bada ez noiz bentziko. Sendo, mantendu tinko. Dantzatzen duen herri ez da inezilko. Ze abeslarirekin kolaboratu dute Zizta eta Erlantzek abesti honetan. Aneguria, Labasu, Mademoiselle, La Furia. Mademoiselle. Mademoiselle, bai horixe? Bokala? Eta aurrera? Ze saio aurkezten du Izaro Arrutik, Kike Amonarrezekin batera. Txoriene, Tribuaren berbak, Herri txiki infernuandi, Limbo. Tribaren berbak esan da. Tribaren berbak. Esan dute! Batu dugu, askotan, bai. Bokala? I. Aurrera, ikusten da? Ez, aurrera. Entzun? Ze euskal fikzioren soinu banda entzun dugu? Handia, urte berri hona mona, Goenkale, Upetxe beste. Goenkale. Eneko malen. Haupatxe beste. Oso ona soinu banda. Bokala? Zentzu... Aukera, eskatzeko? Triste Bai. sentitzen... Esan, Eneko? Ez ditune. Triste sentitzen naizen aldiro, ilea, Gota. Triste sentitzen naizen aldiro, ilea, kolorez aldatzen dut. Bikain! Tomo dina! Tomo dina egia! Eta bigarren bat irabazeko aukera ere, bai? Bazen? Ezin ezer ezkutatu. Nongo portutik irtezen Titanic itxasontzia 1912ko apirilaren 10ean zori gaiztoko egun hartan. Bristoldik, Southamptontik, Portlandik edo Weymouthitik. Weymouth. Portland. Portland. Bristoltik. Southampton. Oso ondo. Ondo? Bokala? A. Eta aurrera? Zaila badago lotzea, ta eroriz, ikasten bada oinez, has gaitezen. Hau izango litzateke jakin behar dozuena. Has gaitezen, mugitzen, aurrera ibiltzen, bidea egiten, begiak irekitzen. Bidea egiten. Horrela bestuta, noski ba. Has gaitezen, bidea egiten. Ez gaitu nor geldituko. Bokala. Zorion txusan haini bizitzen, Noski ba. Hau dana kantaten, Bo. Opa urtar. Greziar mitologiako zein pertsonaia da argazkikoa? Ares, Aquaman, Zeus, Poseidon. Poseidon. Zaiz, Aquaman. Pelikulak eta bai, baina... Ondo da, Osea, estatua eta baina... Ba, kontuz, Etxerako moduko estatua. Bokala? Bai, bueno, horik ez dago, baina hori ere... Arrastu da, ez da horik. Badakigu. Probatu nahi duzu edo? Segi lanean ba? Bai. Entzun? Tutta la mia vita sei tu. Gli occhi Txalo bero bat publikoari, Oso honak, Bueno, dantza garaikidea. Abesti honekin, ze iragartzen da? Lurrina. Oso ondo. Txalupa batean, hor, Bai. Jode. Poseidon da Bai, bestia. besteak, bai. Bokala? I. Ezin ezer ezkutatu. Hortxe dago ba, non bait, bigarren komodina. Mutxua. Bai? Herritar baten. Kontuz? Bota? Hori ez dakite. Saiatu? Hirugarrena, herritar baten. Ze bikote? Eske... Ez dakit. Ez?
Bat falta zaigu. Ba, azken errondara. Zein euskal hiriburutan dago Artium museoa? Baionan, Bilbon, Iruñean, Gasteizen. Gasteizen. Aneren etxon da. Pokala? Bakarra falta zaigu. Hori da, bai. Eta orain? Hor ze jartze du, tio. Herritar baten... Ezin ezer ezkutatu. Hasi? Herritar baten... Zerbait? Herri guztiaren txutxumutsua. Herritar baten... Sekretua, herri guztiaren txutxumutsua. Ezin ezer ezkutatu. Sekretua. Eta markagailuak, adi, 360 puntu, Durangon! 250 puntu Elorrion, Donostian 250 komodin. Zein da zuzena? Aritz Lier, sare barik? Bai. Zeuk erantzuten hasi, lehenengo errondan. Olio pintura teknikan erabiltzen den materiala. 8 zuzenak dira, 3 ez. Ararea, paleta, olioa, astoa, diluitzailea, pintzela, mandoa, espatula, mihisea, ikatz, ziria, pinazia. Olioa. Pintzela. Margotu nahi badugu ez da. Diluitzailea. Margoak likidotzeko. Paleta. Oso ondo. Mihisea. Eta bertan margotu noski. Astoa. Kuadroak bertan jartzen baitira. Ikatziria. Marrazteko, trazak egiteko. Azken erantzun zuzena, amai. Ararea. Arade Zimbabweko hiriburua. Eneko Malen, azkena? Komodina. Ba, ez da. Bi dituzue. Espatulari eskerren da puntu. Segiara. Bigarren erronda, amai, zeuk hasiko zarete erantzuten. Jatorria komikian duten filmak dira. Iron Man, Aquaman, Sin City, Mean Girls, Wonder Woman, Kill Bill, B, Watchmen, Guardians of the Galaxy Bat, Terminator, 300, Deadpool. Iron Man. Marvel Comicsen komiketan, oinarritu dago, bai. Gure txanda. Bai? Deadpool. Etxe beroko pertsonaia, bai. Aquaman. Grezian ez, DC Comicsek sortu dago ere. Guardians of the Galaxy... Volumen 1, bai. Marvelen komiketan oinarritua. Wonder Woman. DC Comicsen du oinarria, bai. Aritz Lier? Vale. Watchmen. Bai. Amai. Kill Bill Vol 2. Hau filma da bere hortan. Tarantino, no, bai. Eneko Malen? Vale, komodina, berriz. Zaket. Bueno. Ezki. Bueno. Sin City. Mean Girls. Ez da zuzena ba? Eneko Malen? Beira. Bat, zuzena bestiez. Terminator. Pelikula, zeratik. Punturik ez. Punturik ez hemen. Eta 3. erabaki horra izango da. Eneko Malen, zeuk hasiko zarete erantzuten. Musika taldeetako abeslari nagusiak dira edo izan dira. Kiliki Fresko, Pello Armendariz, Ane Negeruela, Maitane Iruin, Malen Altuna, Carmele Gurbindo, Josu Simun Bilela Beitia, Maili Arlanzon, Janire Arantzabe, Ander Murua, Galderriz Agirre. Abeslari nagusiak. Kiliki Fresko. Txilmazian, bakarka ere bai. Josu Simon, Bilela Beitia. Elako Lukiek. Carmele Gurbindo.
Naskerren? Peio Armendariz. Eskakitanen, Martela Sarten. Ane Neguruela. Negeruela, bai, Nogen taldeko abesaria. Janire Arantzabe. Eta da, esan ezin. Galde Herrizagirre. Bateri jole... Barta. Aritz Lier. Maitane Iruin. Iruan. Amaia eta Amaia sailkapena jokoan. Ander Murua. Berabaki horre izango derantzun hau. Mugan taldeko bateri jolea. Eta ez da zuzena. Maili Arlanzón. Eta bai. Malko taldean. Eta Malko gailuak onela geratu dira, 510 Aritzek eta Lierrek, 250 Elorrion, Donostian, 600. Amaia eta Amai. Hauxe ba, bigarrena azkena. Bai. Saio ikusgarria izan da. Pinoa ere egin du Amaia kentxa. Baina bukatu da bidea hemen. Bai. Bueno, dramatiko egi ere ez gara jarriko, ez da, edo? Ez. Gustora aritu zarete? Bai. Ze guztu zaizu egien, Amaia? Pinu baiti. Begira, guri bai. Ez, dana. Ondo, esperientzia polita izan da. Bale, segi, parrandan, ikasten. Hori seguro. Eta hemen bezain alai kanpoan ere, opo, ikoterik esker. Agur. Aurrera minuzen, azkenaldian etengabe gertatzen ari dena, erdikoak, bigarren saioan, etxerako bide hartzea. Fuerte datoz iritsi berriak eta batez ere veteranoek ez dutela alde egin nahi. Ondo, Aritz eta Lier. Ondo, bai. Bueno, kostata, Larri, baino... Bagabitza, bizka bate. Bai, azkenaldi... Zeren momenturik garrazenak ere ezagutzen, baina... Mentxe. Aurrera. Baita ere, hori da. Harremanak ere osasuntxu garraitzen du. Bai, momentuz bai. Horrelakotan ikusten da, Ondo. Eneko, Malen, zorionak. Ezkerrik asko. Aurrera egin dugu. Bai. Puntu mordo bat egin gainera. Ja, ezakitzen da. Zer, Eneko zein da, horrela... Ez bai. Ezin sinetxita gaude, edo? Bueno. Merezita, Azkar pasada. Bueno. Sokat iraz esanik. Azkar, alde batera, gero bestera, erantzuten lehenak Aritz eta Lier hartu lekua. Aguazen ba, sokat iraz. Demora, ze aktore irlandar da Gladiator biko protagonista? Paso. Paul Mescal. Kantuaren arabera, zer darama olentzerok hortzetan? Pipa. Nola du izena Meliora euskal taldearen bigarren diskoak? Paso. Utopia du izena. Ze herrialdetan girotzen da Kung Fu Panda bat filma? Txinan. Era zenbagarren edizioa egin du Euskal Zine Bilerak 2025an. 3. 58. Zenbat pertsona agertzen dira Garrasia margolanean? 3. Zea hamarkadatan jaio zen Niko Etxart abesaria? 10. 50ko hamarkadan. Zenbat aste irauten du batez beste giza haurdunaldiak? 40 aste. Estatu Batuetako ze estatutan dago Mauna Loa sumendia? Illinois. Hawaii dago. Mendebaldeko historiaren arabera, zein aro dago erdi aroaren eta aro garaikidearen artean? Modernoa. Boi. Mitologia grekoaren arabera, zein titanek heltzen du mundua bere sorbalda gainean? Paso. Atlasek, zein koloretakoa zen nabarmenki, Betizu klubeko txartela? Moria. Gorria zen, urteko zein hilabete eta egun da, pi eguna? Paso. Martxoak 14. Zein euskal hiriburutan sortu zen Potato musika taldea? Gasteiz zen. Zein dantza taldek hartu zuen parte ezberdinak berdinak ikuskizunean? Kukai. Ondo. Nork zuzendu zuen The Rocky Horror Picture Show film musikala? Paso. Jim Sharmanek. Gramatikalki zein hitz mota da handia hitza? Adjektiboa da. Aritz eta Lier. Sokak tira egin dugu, baina ez da posible izango. Zemoduz? Ondo. Pizka dartzeko aukera ere, bai. Leku hartuta gaur finala ez zuekin, baina ze pozik hau zen. Hemen zuekin egotiegaz. Urrengo pilota arte. Bueno. Herritasunak miluzen, finalean dira, Eneko eta Malen. Esan dute aita semeek ardezetela atxeden, ezta? Bitartean guk zainduko dugu zakua.
zakua zaintzeak badakar, zakua etxera eramateko aukera ere? Pozik? Nola, Malen? Eramango egula. Zuzenean? Bai. Zenba diru? Ez dakit asko dauna, dana. Ezagutxi, Gaur, Miguel Luzen, jokoan! 57.000 euro! Eraman egin behar da hori guztia gero, Zerretxa. Ja, poltxatan, no? Eguneko txobat, publikoari utzitan, ez? Publiko oso ona, Arrasate institututik, lagunera dantzari zinak, Tetxepuek zerrezenik ez, orke zaudetela, jakin da gurekin bat egiteko momentua da. Klin, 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 atara aplikazioa, sari zoragarriak. Eneko Malen, pijamak. bai, Bueno, pijamak ez, kamisetak, gero nik pijama bezala erabili nahi nuke, ez daukat orain, hori kalerako da, egia da. Hori da... Zerrin ez, nik kamiseta hori gordetzen, Gabonatan, juteko Kontzetara, apartzen. Ondo. Eneko Malen, kirol zale? Bueno, ni ez Ikusteko ez hainbeste, egiteko gehiago. Egiteko. Zer? Bueno, tokatzeana, bendira, eskalatu. Ondo? Vale, Bizikleta. pixka bat buelta. Hori da, bai, natura. Kiroldegian... Bueno, frontoian. Vale, ados. Nire kasua alderantzizko egiteko igual ez, baina ikusteko holan kirol zale, bai. Ez, dantza iten nun, baina listo. Euskal dantzak edo? Ez, baleta. Baleta. Dantza klasikoa, bai. Guau, horre. Zederra, Malen. Ez dakinik olimpiadak eta daudenien egoten zareten telebiztaren aurrien begira? Bai, Eneko, zer? Bai. Denok ere, bai, esango nuke. Bai. Datu bat emango dizuet, Eneko Malen. Lehen udako paralimpiar jokoak, 60ko hamarkada hasieran, 60an ospatu ziren, hasiera hartan, orno muñeko lesioa zuten pertsonek parte hartu zuten. Ordutik ona urte asko pasatu dira, eta berrikuntza asko. Azkenien, 2024an egin direnetan, 22 kirol egon ziren. Eneko Malen sorteon. Gure galdera gaur. 2024ko udako paralimpiar jokoetan jokatu ziren kirolak dira. Denbora. Judoa. Bai. Gimnasia artistikoa. Eskrima. Taekwondoa. Arkutiroa. Bai, hori fijo. Surfa. Ez igual, urteren baten izan. Boxeoa. Igual alderatzezia. Arrauna. Errukbia. Golfa. Beisbola. Egiaztatu egingo dugu. Bostakaz. Agian surfa eta boxeoa dira. Bai, jarriko eta. Vale. Esgrima fuera. Vale. Zeba, ez esgrima bai. Zema bai, poltak. Ikuste baiet. Aldatu dugu berri. Agian bi hauek entzaitugu. Vale, perfecto, dale. Emanola eta agiaztatzen. Vale. Zeiakat? Vale. Pues fultatze dugu. Bai, bueltatu hori... Rubiare bai. Rubia... Artistikoa fuera. Bai. Rubisi... Vale. Nik uste, hau ez etzen, eta baietzen. Bai. Venga, eta rauna hemen. Egiaztatu laga. 10 segundo, Lau. Lauakat. Venga. Eta... Juda fuera ez dugula mugitu orain. Venga, ja ezin dago egiaztatu. Olaxe? Bai. No sé. Nahiz honi gutu. Ez, olaxe. Denbora, turrezko galdera. Kategoria mistoa izan zuten 2024ko udako olimpiar jokoetan. Denbora. Arkutiro fijo. No, fijo. Artistikoa dian. Beste que no. Zemuz? Ogi. Bueno. Lanien? Bai, indegu. Baiezko eremuan eskrima. Hau iruditan esaterako gogoan badut nik. Bai. Pildun aurkiekin egiten da. 1960 geroztik, pentsa.
Baiezko eremuan errugbia. Gurpil aurkietan jokatzen dago ere, 2000 urtean sartu zen, lehen aldiz, kirol ofizial modura. Arrauna baiezkoan. 2008an, ala erabakita, bai. Ezezkoan boxeoa. Ezezkoan golfa. Zalantza izan zuten eta hausnartzen ere aritu ziren, sartu ala ez azkenean, kanpoan geratu da momentu behintzat. Baiezko eremuan arkutiroa. Eta hau, eskrimarekin batera, sartua. Eneko tamalen 300 euro. Afaritxu bat gaur. Oian bai, Gaur bertan. Bai. Erre dirua. Ez, hori ez. Surfa, ezezko eremuan, zuzena da? Bihargo saltzeko. Diru hori, diozu? Bai, 50 euroiek. Gaur Ah, faltzeko 300. 350 ere, kontuz prestatu da ez bada? Judoa, ezezko eremuan. Bai, judoa 88an onartu zen, taekwondoa ere bai, 2020an hau, eta kanpoan dira momentuz gimnasia artistikoa eta beisbola. 350, Eneko tamalen. Miluzera etorri lehenengo eguna. Dirutxu eskuratu, afaria eta gosaria badaukagu, eta ia 1000 eurorekin. Geratuta, zer gertatuko litzateken? Urrezko domina. Galdetu dugu, Hala bai. urrezko domina zalantza barik. Urrezko galdera, urrezko domina. 1000 euro jokoan, kategoria mistoa izan zuten, 2024ko udako olimpiar jokoetan. Zeintzuk hori da galdera, aukeren artean. Arkutiroa. Nahiko argi. Erantzun duzue? Bai. Ez dakit. Bai, 2020an sartu zen lehen aldiz jokoetan, emakume batek eta gizon batek. Osatzen dituzten taldeak, bertan. Kategoria mistoa. Ez dakit. Begiratzen hasita beste izan daiteke. Besteren bat. Bai. Golfa, edo zein. 1000 euro jokoan, Eneko tamalen. Ederro litzateke, biluza etorri, finala esailkatu, urrezko galdera eskuratu. Bai. Gimnasia artistikoa zuzena da 1000 euro jokoan. Judoa behar genuen! Dominan ikastu izaten, baina 350 euro bai, lehenbiziko saioan, Primeran hasi gara eutxi horri, haupazu ez zorionak. Etxeko egin mila esker, eta badakigu hortze zaudetela eta asko eskertzen dugu musu bat, kadon! Aurra!